datorren larun batean eginen dugu Iruñan manifa bat esateko argi eta garbi hola ez girela segitzen al. Prezioak karestia joan dira gaineano eta ez dugu dirurik aier batera emateko ere. Guk etorriko gara, esperatzen zaitut zuri ere. Todos a Pamplona a seguir reivindicando lo que llevamos haciendo ya desde hace más de un año, porque tenemos que seguir por este camino. Para protestar en contra de la ruina económica planificada desde gobiernos de todo nivel y sindicatos mayoritarios subvencionados por esos gobiernos con nuestros propios impuestos. Hondamendi antolatuaren aurrean denok zutik. Hezkuntza sistema ere zutik egon beharko litzateke. Gure ikasleek hausnartu beharko lukete zelako etorkizuna izango dute. Zer iruditzen zaizu hondamendi planifikatua? Batzatoz? Ni neu ez. Ikusita nola munduko agintariek, edo beren burua agintaritako jarri duten horiek, humanitatea hondamendi batera eraman nahi duten, hondamendi ekonomikoa, baloreetako hondamendia eta azken batean esklabitude latz batera eraman nahi gaituzten beren agenda 2030 horrekin, horren aurrean jendea zutitu behar dela eta borrokatu behar duela pentsatuta, deialdi bat egin nahi dugu, eta da helduen lagun betian, Iruñean, maiatzaren 21ean, arratsaldeko 5:00 udaletxe plazatik abiatuta, planifikatutako hondamendi ekonomikoaren aurkako manifestazioa eginen da. Etorri mesedez. And I hope to meet you at the gate.